Beti jarri. Hemen gaude Bidegorrian argiztapenan inaugurazioetxo hontan, eta gu gure aldetik ikastegetatik egia esan oso berri ona daukagu. Puntu beltz bat edo bazelako ikastegetatik industriagune honetarantz zegoen bidexka hau. Egia da industriagune horretakoa dela, baina jende askok erabiltzen du lanera, jende askok erabiltzen du ikastegetako treneko estazio hori, orduan joan etorri hori oso ilun gelditzen zitzaigun, eta herriko emakume taldeak duen korrika talde hortatik ere askotan jaso dugun eskaria izan da Bidegorri argiztatzearena korrika ateratzerakoan iluntzetan delikatua gelditzen zalako bidea. Orduan gure aldetik bai herritarren eskariari erantzuten diolako, bai langileen baldintzak ala moduz, baina moduren batean hobetzen dituelako, berri ona da eta ongi etorria izan dorina. Guk balorazio positibo egiten dugu, eta behin eskerrak eman aldundiari proiektua aurrera eta aldi beren baita ere, proiektu honekin zirtzeko eskare egin, itxasen du alderako Bidegorria argiztatuz. Guk hemen ikusten dugu bezala Ola auzon gaude, Ola auzon industriagune bat badaukeu, aldi beren herritar batzuk ere bizitien, olako proiektu oso garrantzitsu dira, irrikartasun jasangarri bultzatzeko. Bertako langileek erdin bizienak baita ere garraio publiko erabiltzekoak ere aukera izan ezaten ilun biztan ere Bidegorria erabiltzeko. Eta honetaz gain, aisialdiari begira ere honek ikuste aukera zabalago ekarriko digula, jendek baita ere ilunetan eta kirola egiteko aukera izan dezan. Egun guztioi eta gaurkoan ikastegita eta Legorretan arteko Bidegorrien agiteria aurkezten dugu. Argiteria eguzki energia erabiltzen du, 54 jarri ditugu farola, hemen ikusten dian bezalakoak, eta benetan ikuste dute aurrerapen nabarmena dela, hemen genero ikuspegia ere kontutan izan dugu, eta neguan ere gehiago erabiltzeko Bidegorria, gaina Bidegorria asko erabiltzen da, denok dakizuen bezala, eta ezinbestekoa zen horrelako ekintza bat bultzatzea, aurrekontua izan da 30.000 eurokoa, pixka gehixio, eta nik uste dut ejekuzio eta hori oso ondo jundela eta bere epean. Horriko pausua zer izango da? Itxaso ondoraino iristea, eta hori txosten teknikoarekin gabiltza eta aurrekontuen arabera puntu hilabetetan edo horreko urtean gure asmoa da hori ere egitea. Eta ikusten dugu, zenbat jende ibiltzen den eta benetan pozgarria baita ere. Eta alkateei noski eskerrak eman, beraien laguntza ezinbesteko izan delako, eta nik uste dut denon onurako dela, eta gaio bizikalitatea asko betzen delako.